Iepala launak, zer moduz, hemen txenabil, mustatxo eta guzti. Ezagutzen alduzue Movember mugimendua? Gaur, gurean, Euskal Herrian, hau erakustarazten ari diren, bikide izango ditugu, bai, Movember, Mustatx and November. Kaixo launak eta ongi etorri Xesko eta haupa Felix, zer musaudete, ondo? Bueltatxo bat ematen, a ber. Iri ezautzeat, hemen etorritzan hartzaitxakurrekin, Ba, nila bigarren aldia, bai. Bigarren aldia. Zu Felix, lehendabiziko aldia. Bai da, bai. Bueno, zatozte, Goierritikan, ez da? Bai da. Nundikan zehazki, kontatu hemen jendiai. Bueno, bat behasain, Belaska, ordizi, batez ere. Vale, eta mugimentua antzetakazue, elkarte bat edo zer da zehazki Bai, dakazuena? bueno, azkenen lagun batzuk juntatu ginen, eta azkenen, gizonezko minbizi, prostata minbizikin, laguntza eta inpresiok eta hola laguntzeko gizonen arten. Bikain, eta Movember, zer dek zehazki Movember? Movember azken etortzen da, Mostatx eta Movember, nola esaten da? Azarua. beti. Bueno, eta zuk alden zemuz moldatzen zate, horri arbazakit, zu Felix? Ni pintxo, eta baina ente dituzte, baina, pintxo errezak, baina, zer. Errezibiliko geha hor, Bai. ikusiko zu, elkarreken, arroz bat ingo deu, melosua, itxaskikin, txipiro jakin, eta geho gainetikan gordinikan jarriko jo. Eta aldi berian, Movember historiakin ibiliko geha, gora eta bera. Bueno, lagunak eta bikote garatuko izuet pausuz, nondik noa biliko gehan, arroza oiteko garaian, bale? Bueno, ingo deuna da, esan deun bezala, itxaskikin indako arroz meloso bat. Eta hoxieteko, ingo deuna da hemen, otarraizka garbitu, eta buruak zutan jarriko ditugu, oliotan. Zanpatuko ditugu buru danak eta zukuak bertan ateatzia. Gero baita ingo deuna da, txipiroia garbituko deu, ez dakit aritotan moztu olauki txikitan, eta ja salteo bat emango dio, eta hoi pixka gorritzean nian, bertara barazki botako ditugu. Bai, baratzuria eta tipula. Hoi dena ondo murrizten da nian, goxatzen deunian, botako jo tomatia raiatuta, pipermina, botako jo piperrautza, eta hemen dakau azafraia. Azafraiakin, ingo deuna da morteron gatza pixkatekin sartu, dena ondo birrindu, gero ur pixka bota dena ondo harrapatzeko, eta hori ere bertara botako dugu. Orduan ja, ingiko dugu oinarria martxan, ardua botako dugu pixkat, eta horren ostian botako dugu arroza, itxaskin salda, eta goxatzen utziko dugu. Arroz bat iteko mogua, bueno, dano dakizuen, nik iten detena da, 5 minutu aurren hasieran eurra mate jot, gero urrengo 5 minutuak lasaio guzten dut, eta gero beste 5 minutu energia pixkat emate jot. Eta hau gutxi balin bada, ur pixka gehitzen jungo geha, melosito gelditzeko, ez dut gaur arroz lehorrikan, bale? Bueno, eta gero, lagungarri, indiouna da, esan dut gero itxaski pixkat jarriko jola gordinikan, kasu honetan otarraizka. Ingo deuna da, baitare buruken du, buru horiek aprotxatuko dugu hemen hasieran botata zanpatzeko, eta gero, aragila, ingo deu, hemen, dakat, labeko paperan tarten jarriko deu, eta ingo deuna da, ja garbi da honian, ingo deu bau bai, dena ondo garbitu, barruko bakizu kakaleku bat eukitzeula, hoi denak enduko jau, bertan jarriko deu, zanpatuko deu sartaian atzekaldiakin, eta gero gainean jarriko jau, fin-fina, karpatxo bat izango basan bezala. Eta horren gainetikan, botako dio, alioli bat iten deuna, baratzuri, arrautza, limoia, eta olioakin, eta horrekin gainetik alinatuko deu, perexil pixka bota, eta aldi berian, zuei entzun. Ados? Bueno, zein hasiko hemen otarraizka garbitzen? Seguela garbitu aldezu gordinikan, otarraizkaikan, opeti osita. Ni normalen negozita. Vale, moldatuko bai. Ingo deu. Venga, hauek ire kontu orduan, vale? Acuerdo. Lau utzitzak hor, eta gero txukun danak enduko zio, eta beste hauei, ingo jokenaek baitu, Nik buru jartzeko hemen utziko jat untzitxo bat. Eta hauek garbituko dituk, baino ez bukaeraino. Geo, ingo dituguna da, bukaeran jarri gainean, azkenengo 3 minutu gelditzen dianean. Bustana bezala. Oidek, dana garbitu, bustana ez ezik, bale? Hemendikan arrabatuko jokola, eta hauek hola utziko izkiu, bale? Horrela xe.
Venga, hau ire kontu. Eta, bueno, beste azal hauek, beste ontzi bat emango eta saltxo hauek botatzeko. Osea, burua berditugu, bale? Burua berditugu hemen zanpatzeko. Vale. Hau, zure kontu. Oso ondo. Eta, adibidezu, Felix, ni arraia garbitzen junben naiz, kasu honetan txipiroia, zefalopodua, eta zuk tipula txikitu, bale? Azala eken du eta txiki-txikin, bale? Bueno, kontatu iguzue, Movember movimentua. Nondik handator? Hau ez da guk inventatutako zerbait, ez da? Hau etorri zaigu Australiatik. Australiatik? Australian sortutako mugimendua da. Vale. Mutiko batek minbizia gizon, eta bere lagunek bizkat indarra emateko erabaki zuten danak bibotea ustea. Eta, hortik pixkanaka, eta hilabete guztie utzi zuten bibotea. Eta izan zan, azarua, ez da? Azaroan. November. Bai. Moustache, bibotea, eta November azaroan hilabetea digen. Vale. Eta hori zeba izan zan hori, fetxako lako dagratu zioelako behaiei, eta hori hola zizan, da hola... Pentsatzen de baiet, ala kontzituko zon, eta horrela zizan. Eta, gero, konkretuki ordizira, zabaldu zen errubiaren bidez, oso vinkulatuta onda beti errubira. Eta hasi ziren etortzen jokalari batzuk Noa Zelandatik, Zelanda berritik, eta hori, bigotea ekartzen zuen, usten zuen, eta, bueno, galdezka jendea, eta zergatik, eta... Nire surfista ikusi zio, surfista, esente ez da gita Australian surfista... Balikenan eta... asko ezaguna da, mugimendua. Hemen oraindik jendea ez du ezagutzen, baina han, bueno... Eta han, Australiatik honea heldu da, ose mundiala da, edo... Bai, mundu osoan, txar, bai, hori, eske zabaldu da pila bat errubi jokalarien bitartez batez ere, Guzti juzu beti bai argentinarrak, inglesak, toki guztitakoak eta selezioarekin jokatzen dutenen eta ora telebistan asko ikusten da eta hortik ikusi izan da, vale. Betu gozat, eskatuko dizut, aurrena buru danak endu. Eta gero gainuntzeko egiten eta hola nila buru danak inaziko nago markatzen hemen zartaian. Vale. Eta gero hau batez ere etorrezan ordizin errubi ekipoan. Vale, jokalari bat handik etorri eta azaroa aiatu zenen, azaldu zen entrenamendu batera bigotekin. Ahi bala, ostra, eta bigotea ze, hau eta hogatik eta hortik aurrea, bueno, hango hierrin behintzat lehenengo ordizin izan da. Gero 6-7 urte, eta gero gutxinakaia, bueno, behasengo jendea zeginen, bizkanaka ere, Lazkaon, eta, bueno, hortan ere, hiru herrin arten, bizka historia moitzen, Eta azkenien Movember movimentuan helburua zein da? Dade, bi helburu diferente bezala, Bat, egon zan, ikerketarako dirua lortzea, azkenen, bueno, ja behin minbizia norbait daukela zaitzeko, ez? Eta gero bestalde da kontzientziazioa. Jendeak jakitea ze arazo daun, bai, minbiziarekin jendeak asko binkulatzen du minbizira, baina beste ardaz badau, eta da osasun mentalare bai. Ze gizonezkoetan kriston arazoa da mundu mailan, suizidioa. Bai, Bai. Eta orduan honekin lotuta dago. Eta batez ere gizonak. Vale. Gizonak, Eta, txaski zergatik, ze suizidiokin gizonezkokin zer ikusi daka? Munduan, suizidatzen da gizonezko bat minuturo. Bai? Bai. Eta suizidio guztien, 3 laurdenak dira gizonezkoenak. Lautik 3 gizonezko dituk. Bai, dago tabu handie gizonezkoen artean, gure arazoak norbaitekin komentatzeko, psikologara jutea, eta, bueno, azkenean barruan gordetzen dugu dana, eta... Gehiago kostatze gazaigu, azterketa hori egitea, dakasunean jenden aurren esatia... Hori noski, vamos, hori tabu bat ezela da. Bai, Claro, zuere emakumeen arten multzo baten hitz egiten hori naturaldadekin egiten, baina gure arten, karo, zu pentsatu dutxan zalela, eta enbarazu autoesplorazio bat, biribilak ikutxu, daukete, eta gero lagunen arten, poteo baten, jo, eskeaten dutxan ez da, hori da, vamos,
Desde luego, gure artean, Minbiziaren kontra bi gautia importanteak, hori, investigazio ikerkuntza hori minbiziaren zuzenen, eta gero, da gizonezkoak esploratzea bere barrabilak, azkenen, eta kontzientzia okitzea, jun barra dauketela urologoarena, eta prostata batez ere, kontrolatu beharra dagoela. Adibidez, esaten danez, emakumezkoek bularren minbizia bakie berrogeita piko, berrogeita marrutekin bai probakitea jun berdiala. Eta gurian badago zerbait inda eta ez geha juten, o ez dago zerbait estipulatua edo... Ni adibidez normalen urtero juten naiz. Urologora, prostata ikusi, eta bueno, dago, edade bat hori medikuek aholkatzen dizu, ez? Zenbat urtetik aurrea aholkatzen du hau? 50 urtetik aurrea. Hori prostatakin batez ere. Gero biribiliko minbizikin gaztego kasten die. 15-16 urtetik aurrea bai. Prostatakin, prostatakin normalen 50 aurrea. Bueno, batano junbiarria hori behitzea, porque gero askolako gauzak lehenu harrapatuta asko sobeto izaten dira, ezta? Berandu baino lehenu, ezta? Autoesplorazioa eta zehaztena, hitzegin, nonbaitekin, lagun batekin, oso lagun batekin kasu, komenta hozia zer, eta laguntza askatu, hori da, derrigorrez hori da. Eta gaina beti daudela, inguruan asko, eta zuk esatezun bezala, asko kestu esaten, da ez dakigu, eta... Bueno, launak, nola goaz hemen? Bueno, ingo deuna da, hau markatzen hasiko gea. Hemen ingo deuna da, olio pixka bota sartaian, lau buru horiek endu salto batian ebai, buru danak sartuko ditugu hemen. Olio txorrota da eder bat, haure berotzen dakau, eta lehen da bizingo deuna da, buruk hemen ondo goxatu eta ondo zonpatu. Eta, esan bezala, erreportai bat ikustea jungo gea. Burukor. Ados, bikote? Burukor, ez. Buruke bai, laurak bota honea. Hau goxatzen jarriko deu, eta jungo gea orio mariskuak. Ikusiko zue, orio itxaskiak, eharra lekua, eta gaina eakusten duna, beha zein darra da. Oazen berena. Kaixo guztioi, eta ongietorriak berriro ere orio mariskoakera. Ni miren naiz, aurreko naintzanekin egon zineten, baina gaurko honetan nik azalduko dizkizuet pixka bat krustazio txikien berezitasunak. Hemen ikusten ezuen bezala dauzkezue krustazio txikik. Hasiko gea, egia esan berezinetik edo ez ezagunenetik esango nuke, hau da galera. Beste krustazio txiki batzungandik desberdintzen deu, da gehiago, esango duke, zigala mota bat daukelako gorxeagoa, kanpokoa, eta hau gehien bat erabiltzen da, fumetarako, kremak egiteko, edo horrelako gauzatako, gambak eta jaten dien bezala zuzenen plantxan edo egosita, hau gehiago erabiltzen da, elaborazioetarako. Gero ondorenen, hementxe dauzkeu gambak, gehien asaltzen ditugun modua izaten da egosita. Baino baita ere plantxan oso gomendagarrik die. Gaz pixkat, oso errexak eta zoragarrik. Ondorenen dauzkeu baita ere gamba da, baino beste mota bat. Hau da gamba txurie, Huelbako gamba txurie, eta hau da gamba gorrie edo alistada, esaten dioguna. Baita ere dauke oso haragi goxoa, eta baita ere gomendatzen dugu jatea plantxan. Eta ondorenen iristen gea, nire ustez, saborez potentena da krustazio txikira, eta da karabineroa. Kasu hontan, tamaina ertaineko karabineroa daukeu, asko zaundigok ere darez, ziur nau ikusiko zen ituela karabinero haundi potentek, baina hauek oso ondo daude, eta gomendioa, danetariko, egi esan, plantxan oso goxo kateratzen diez, esan dizuten bezala oso sabore potente dauke, baina nei pertsonalki asko gustatzen zaizkit, preparazioetan. Alde batetik burun daukelako sustantzia asko oso aprobetxagarri edana, kazuela baten jarri tipulakin, oliotan, eta horrei pixka bat fundamentu emateko esango genduke gure sofritoi edo refritori, eta ondorenen gorputzea aprobetxatu, ondorenen prestatutakoari gainen jartzeko. Eta aurrera segituz, zigalak dauzkeu bi motatako, ikuste dituzu hemen bizik dauzkeu, hau esango duke da gehiago zigala tronkoa, eta hori da zigala txikigoa.
Eta hau ja, a gusto de consumidor esaten dana, plantxan jan daitezke parrillan, egosita ere jaten die, ni normalen gehiago naiz plantxan jateko, baina bueno, hori norbean gustoa. Geroz eta hundigok pintzak aprobetxagarrikok dauzkete, eta ordutxo pare bat zigala batekin emateko, earki. Jarraituz, langostinok, hemen bizi-bizik dauzkeun langostinok, gaur iritsitakok, ikusten dezuen bezala, isatxe zoragarri daukete, eta hauek gomendatzen ditugu benetan egosita jatea. Hemen ikusten dezuen bezala, hemen dauket bat egosi gabea, bizirik dau, eta hemengo hauek egosita daude, ikusten dezue ze aldea daun. Bueno, eta azkenik hemen dauzkeun nekorak, asko saltzen den produktu da, baita ere, normalen egosita, hemen ikusten dezuen bezala, hemen bizik dau, ikusi dezazuen ze ezberdintasun daun marisko guztikin bezala, eta boixe, nekora da produktu bat exito asko daukena, asko gustatzen zaio, eta denbora askoako ematen do, entretenigarria da jatea. Bai. Bueno, eta hemen dauzkeu, bi nekora, bat da arra eta bestea emea. Eta, bueno, pixkat erakutsiko izuet, ze desberdintasun dauzken. Hemen ikusten den bezala, arrak dauke, triangelu moduko bat, honek adierazten digu, arra dala. Eta baita ere, pintzak eukitzen dituzten normalen handixegok. Eta berriz emek, ikusten duzuen bezala, dauke tripa, bueno, triangelu forma dauke baita ere, baina zabalago esango genduke, hor bertan eukitzen do arrautza guztie, eta badau hor jende bat nahiago izaten dona emea eta beste bat ekarra, eta azkenen horren zergatie, arrautzak botatzea dijoztenen eukitzen duten koral edo gorringo hori, izaten da oso sabore berezikoa, eta jende batei asko gustatzen zaie. Baina bestela, haragik beak sabore berdina dauke. Gainagu, berezitasun bezala, aztegi daukeu, ez? Bertan, dendako zorua kristala da, eta kristal horren azpin, dauzkegu 3 aztegi, nun bereizita dauzkeun krustazio desberdinek, eta alde batetik dauzkegu buiak, dauzkegu bogabantek eta langostak, eta momentu etorritakon, bezero bakoitzak eskatzen diguna, bertatik hartu, eta egostea daukeu. Eta besterik gabe, krustazio sorta ederronekin uzten zaituzet. Espero dut asko ikasi zana. Eta edozein duda dezutela, badakizute, hementxe gaude Marisko Sorion, egunero irikita. Nahi dezuten arte, 1000 esker, aio! Haupa miren, dagora zuen itxaskila. Goi da leku txukuna gazuela, nola maitatzen dezuen, eta ze produktu dagaen, Ezagutu aldi oso, miren nahi. Biztaz bai. Biztaz bai. Nire anaian, bere anaian laguna naiz eta erreportea ikusi ez den da esan den, miren, bezarka da ondiba famili guztiai da hementxe jarraituko dugu gurian, da zua jarraitu era, guri txaskiarrak ekartzen. Bezarka da ondi bat. Bueno, hemen, indeuna da, ikusi zuia, ze karamelo soltatzen nahi dian, eta guain, diketa, karamelo goio soltatzeko, ingoitutena danak banan hola. Zanpatu, eta hola koral guztia ateako zaie, bale? Zuten dezue? Eta behin zanpatzei dutenian, ingoet, burukatea, txibilak bota, gero tipula, baratzuri, eta hoiekin behar ditugu garbi utzi. Beitu, palilloa jarri dio hor, eta hemen, beitu, hauek ingoitugu karpatxi joan. Orduan, hau esek ingoituzu iriki erritik. Beitu, nahazu lauan hundik jakin, ingoituzuna da, iriki, guztiz, beitu, hone daka korala, deitzen dana. Korala, hor mirenek esan duen bezala, batzuk oso asko apresiatzen duen. Baina, karpatxilloan jartzeko, ingo deuna da hemendik atea. Ateako deu koral hau, txukun jarri, eta behin hola txukun dazkasunean, izko, ingozuna da, betu, emango izut hemen papeltxo bat, irik ingo deu, eta alde hondan jarriko dituzu horrela, bale? Laurak. Bialdiak ondo irikita, eta garrantzitsu daukentzia, baina beste garrantzitsuena da, kendu diogun beste tripaki hori kentzia. Eta horiek, hau ere bai kendu ingo diogu. Nola kenduko jo? Beitu, hemen, kustezu beltz puntxu bat nola daka, no? Hori baino berago sartu behar diogu, sartzen diogu, harrapatu behar dugu hori, eta beitu, tiratzen diogu, eta iepa, bale, eta itatea. Beste zaiak erabatiten dugu, hemen harrapatzen dugu horrela, eta hemen dikan zaio tira, eta atea inberko luke. Txaka. Guzi, eta hau garbilak utziko dituko, bale? Venga, langostinoakin zu garraitzen dezu. Hemen eta hemen. Vale, hau listo.
eta palillo uste izut hemen. Eta zuk, baitu, tipula bontxik enduko izut hemen dikan, hau zanpatu eta txibila botatuten nian, biztarten ningo zuna da, gero tomatia raiatu eta bihar dugu, bale, Felix? Orduan, ningo zu hemen, honexekin, tomatia erriti moztu, eta bertan raiatu, bale? Ningo izut hauek ondo zanpatu, eta bertatik atea. Bueno, eta jarraitu berdeu itzaiten, bale? Lehen esan dezuet diru bilketa bat iten dala, ezta? Nola lortzen da diru bilketa hori? Nola sartu behar da? Zenei sartu behar zaio? Nola iten da hori dana? Adibidez, iten da, alde batetik merchandising, saltzen dugu, ikusten dut uniki hauek, poltsak, ez dakit, zerak enun kantinpora, bueno, gero baita bestaldetik jatzen dugu, dendatan eta danatan, utxulo pikok. Jendea bere borondatea diru botatzeko, eta gero baita bestaldetik balortzen dugu enpresa batzuk ere 2 edo 3 enpresa diru laguntza ematen digute. Vale. Gero bestaldetik ere, han behasainen lazkan triatloi grupo batzuk, eta beraiek saiatzen die, bere entrenatzeko momentun, egirek egiten duna adibidez, ez dakit nola, kilometro bat egiten dunen, euro bat jarri. Eta entrenamendu, egiten da bain baitu, 6 kilometro, 6. Eta hola pipa, eta karo, denon arten, diru. Bai. Baina hori adibidez zuek Goierri mailan, ezta? Bai. Baina noa dijoa diru hori. Gero gula maten dugu Movemberra, eta Movember azken da, globala da Movember bat, eta hor guri dugu hori ajuten da, eta gero beraiek, gero guk ere, badakigu Bartzelonan, nola da, hospitala? Hospital del Mar. Hospital del Mar. Eta har ez dakila doktora ez dakitzen da, beti gero urtero deitzen digute, eta bueno, eskerrak ematen. Gauz bat, alde batetik polite da, adibidez dana hor, dauke Movemberrek dauke aplikazio bat, guk sartzen dugu gure taldearen, gure taldea daukegu sortuta, perfil pertsonala eta taldekoa. Eta gero Movemberrek egiten du estatu mailako klasifikazioa bezala, eta jartzen du zenbat lortu duzu, zenbagarren postuan zaude, normalen egoten geha gehienen artean. Zuek bezalako zenbat talde daude orduan nola, estatu mailan? Milaka. Milaka, Asko. Eta zuek beti hor... Politia da, ikusten duzu, zenbat lortu duzu, zenbagarren postuan zaude estatu mailan diru lortzen, eta bueno, ez da bakarri diru lortzea, baina, jake zure esfortzu hori, motivazioa bezala. Ez ikusten duzu nun baiten reflejatuta. Eta orduan Goierri, Moierri, nek beti horri biltzea, top 10 esateana, top 5, zenbat esan dezu? Azkenengo 5 urtetan gilegea, 3garrena, 4garrena, 5garrenak, lehen urten 6garrenak, baina, hola hor. Beti hor raurian. Espainia guztin, azkenengo Goierri da, dena konparatu. Euskal Herri mailan badaude movimentu gehiago, Moberri bezala? Gutxi, jo creo que beratzen, egongo dia igual, baina... Pizkatu, paizke bakoitzak nola bideratzen duen hori, edo aplikazio horren bidez dauketen talde bat, edo ez, edo zuzenen Movemberra sartzen dute dirue, baina beti mugimendu hau dago oso vinkulatuta errugbi munduari. Normalean, karo, edatu da munduan zehar rugbi jokalarien bitartez batez ere, rugbi taldea daren tokitan normalean mugimendua ezaguna da. Horre normalean diru gehiago lortzen da. Durangon badakit egiten dituztela desente gauza, uste Gasteizen ebai badarela, Osea, badaudela batzuk emendikan. Normalean hori, beti vinkulatuta errubi munduari asko. Lasei dauko iduikan. Hor jarri jat besta motatzeko, baina etxeko iduikan. Hartuko dugu. Derrepente hartuko jau. Rast. Egie. Rast. Neuriak ez dira gehitu hain txukun, baina... Ondo aiaiz. Vale, gaur etan barruan, eta barruan jarri eta hola. Finago, ibiliko gaituk. Ondo, bai. Ura desente askatzen, baina ura horrek murriztean nian xamurta zurra erremate jo da nahi da. Vale. Bueno, nola zoaz horrekin? Ondo. Haueko gero jartzeko, pixka borobilan jarriko dugu horrela. Eta gero zanpatzen deunian, borobilan antziateako zaio, plateran erdin jartzeko. Horrela, xe. Eta hau, ingo deuna da betu, zanpatuko zu, txisko. Zanpatuko zu bakizu zergatikan? Zergatik, ingo deuna da zanpatu, eta hotzian sartu.
Zergatikan, bestela gero hemen askatzen azte genian, dana desmoronatu ite zaigu. Eta emango izuten ben. Hauxe, sartai txiki bat. Hau nik enduko jaten mendikan. Hau, hori eguen dikan kentzeko. Eta hau tabla gainean eman, danba. Holaxe. Fin-fina. Jarriko, bale? Bale, oso ondo. Izukaldian aditu haiz, Feliz? Ekatzi lamar, tita, ite dana, tita, ala berdik. Ez pentsa. Bale, beste gauza bat tite jarriko izut. Hemen, botako zuna da, gatza pixkat. Hau organikoa bota, horbera. Bai, primero. Eta bertan txikituko zu gatza, azafraiakin, bale? Pastatxo bat iteko. Gatza eta azafraia. Bai. Hemen tipula tope botazio, baina tipula odana murreztu inbiardu, Honi beldurri pejo goio. Beldurri gabe. Enetzen ma bezala, bi olako edo? Ondo, hola xendaiko. Bale, eta nik hemen batzu jabarro Azafraia botako, Dena botako jo, bai. Sustantziak iningo dugu gaurko arroza. Bueno, eta zuek, hau aurrera eramateko, komedi egunare antolatzen dezu ezta? Bai, normalean antolotxegu. Zertan datza horrek? Zer Ba, kopatuko dugu aurte, karo, bazkide bat daukegu, Kike Biguri, ez dakiz hartuko duzuen, komikoa eta pizkadala, eta beak beti, bueno, errastasun gehiago dauke, beste bere lagunekin, lankidekin, eta horrean arte bakitugu, horrean dela bi urte etorri izan Lazkara, bakero, monologista, bakero, lehengo urten, nola ziren lehengo urteko? Ya ez dakit. Zumarragakoa baita... Luis Taera baita etorrita dau, eta gero, entrada jartzen deu, diru hori ere, bueno, eta pizteko la... Movimenturako. Bai, hoi da. Vale, a ver, nola bil horrekin. Vale, nahiko fina, pizkatu. Goierri jamezela, no? Hoi da, claro. Venga, ya está. Fin fina dakau. Hau horrela xe jarri, platertxo baten gainean jarri, eta lima pixa raiatu eta hola, alineatu. Ezin hobia, Karpatxilua. Eta ingo deuna da, otzgailuan ez, izozgailuan sartuko dugu, gortzeko pixkat. Gio plateran gainean jartezunean momentuen ja deseinitea, ez da izoztuta gelditzen. Bueno, erki goaz, ez da? Meka hotxiz, lamarrearra, utzein dekena. Ona. Vale, baina hemen behar deuna da guain, tipula hau goxatzia. Tipula ondo goxatu behar deu, gainuntzeko osagaia botatzeko. Oan dikan, desente da gauen. Voltat emango jot, bestia honea, eta bagoaz. Bueno, eta zue bilok, bikote, zergatikan sartu zinaten mugimendu hontan? Ronbizalia zeatelako? Alde batetik, bai, eta gero lankide bat, ezagun bat, nik, ordizikoa, beraz beha ingelaterrei da, baina, ordizin bizi da aspalditik. Eta bera beti ikuste egin du nola biltzen zen, partiduan zehar, utzulapikon jenden artean, eta alako bat nahi, baina zeitzea egiten, hau ordizin bat garriten da, igual behar zainen edo egiteko, baina baina eta osatu nintzen hain dela 6 urteianik, eta hori da gero, eta gero hau, zu jaztakit, hain dela 2 urte, osatu ziren, o 3, ez dakit. Baina, gure hasieran horre egon zan, gaztetalde bat, lehenengo errubi jokalari horien launek ziela, eta egin genuen poteo batzuk, eta karaoke bat, eta, juerga pixat egin batu, eta, azkenen ezautzen ginen errubia ikusteaz, eta, hasi ginen pixanaka, hori olako gauzak egiten ziren parte hartzen, eta, ja gero zatu genuen taldetxo hau sortu zela pixka serioagoa, Porque azkenen bakarri izan nik hau, bea bakarri egiten zuen. Eta kriston lana, eta gero gutxenakaiak orain ja 6 o 7 behazi engea, eta denon arten erraza egiten da antolatzeko. Mi esker egiten zuen da nagatikan, eta launak, hemen itxuini behar deu, guain tomatia murriztu behar du, tipula goxatu behar du, gio botako jo bai pipermina, ardua, pixka murriztuko deu, azafra jakine bai, eta gero ja arroza, botako deu baita salda, eta ja goxatzen utziko deu. Baina bitarten, erreportai bat ikustea jungo gea. Kanalaren jungo gea, ikusiko zue zeleko eharra, eta jaki paregabiak. Guazen bertara. Kaixo eguerdion, Joseba, Josemi Olazabalaga eta Jon Otxandego gara. Gaur, kanala bitxin gaude, errezeta berezi bat prestatzeko. Ongi etorri.
gauz generalan auzoa da, baina gautegi zartegakoa herrikoa da. Eta gauz Urdaibai biosferako erreserban. Justo Laida eta Lagaren bidean, ez da? Hau zabaldu genuen ja ekainean izan zen, eta ikusten duzun bezala, dana berriztuta dago, eta aldaketa guztiak egin dugu, zati bat hau jatetzea, gastronomiko esaten da behar. Eta beste aldetik dau, chill out esaten duguna, eta gero hartzen Baskaria ostean, ezartzeko eta kotel batzuk hartzeko, ezta? Eta, hemen sukaldean gauz, jente garrantzitsua, ezta? Alde batek dau Jon Otxandioa, eni hasi nintzen bere laguntzeko apurtxu bet, gastronomikoan, eta Kepa Manzano emoten dabe, goizetik egiten daben pintxoak eta hori. Gastronomikan sartzen dugun platerrak izaten direz, autoreak izaten da bena. Eta beste aldetik erabiltzen dugu arrainak joten gara lekitiora, hartzen dugu arrain desberdinak, zapoak, salmoneteak, kabratxoak, eta holango arrainak izaten direz. Alde batetik egoten da terraza, eta hor terrazan emoten da ben guztia, esaten da arrosak eta gauetik erabiltzen dugu hamburguesak emoteko, hamburguesak espezialak. Alde batetik izaten direz angus, eta besteak izaten dire oreinak. Orduan espezialek direz, eta gauetik emoten dabe pilo bat. Beste aldean gogu taberna. Tabernan emoten dugu gozariak gozietik, eta etortzen direz ziklista batzuk, eta jente herrikoak eta joaten diren ondartzara, ezta? Eta orain joango gara sukaldera Jon Otxandiorekin, eta prestatuko du plater bat berezia, zuretzat. Kanala bitxeko sukaldera etorri gara, ni Jon Otxandio naiz, eta gaur arrozea makaioarekin prestatuko dugu. Errezeta hau ez da ohikoa Euskal Herri mailan, baina hartu genuen ideia bat izan gure makaiaoa pilpileran eta bertxino hori jarri dugu arrozean. Orduan arroza meloso geratuko da makaioan pilpila batxerakoan. Arroza hau prestatzeko, hasiko gara makaioa konfitatzen, olio batekin eta berak atxapur batekin. Makaioa itxiko konfitatzen poliki-poliki eta arroza hasiko gara egiten. Arroza zazteko, paiera hon bat berotu inbia da, eta hasiko gara barazkikin. Dekogu berakatz fresko apurtxo bat, rehoa ingo dugu, gehitu ingo txegu azalore apur bat, eta salmorreta. Salmorreta oso garrantzitsua da arroza hau egiteko. Salmorreta, Alicanten erabiltzen den gure espezial bat da, gure honek berakatza, olioa, perejila, eta ainorak eramaten du, tomatearekin. Dana oso ondo nahaztuta, eta emango dio kolorea eta zapore ederra arrozari. Barazkiak eta salmorreta suestituko dugu oso ondo paieran, eta gure fondoa gehituko dugu. Fondoa bero-bero egon behar da, eta fondo hau berdura eta makaiako azala eta bustanekin egin dugu. Garrantzitsua, fondoa irakiten dauenean, arroza gehitu. Guk ez dugu reo atxena arroza. Orduan gure arrozak botako dugu bere fekula eta bere almidoia, eta gure arroza hasiko da, astiro loditzen. Arroza amaitzen ari da, kanpotik karamelizatzen hasi da, eta hemen burbuiak dakauz, hemen gure saltza, murriztu egin da, eta hemen dekogu. Hemen gago gakoa, gure arrozan gakoa, Orain falta dana, makaia da. Arroza maian osori jarten da, paiera osoan, eta bertan pilpila ganetik botako dugu. Joseba, hemen badaukagu gure arroza, kanala etxeko arroza. Venga, ondo izan. Venga, agur, ondo ibili. Aupa, bikote, aia, ze itxura paella horrek, bakallo horrekin orgainetikan. Ze gauza ona, eta gainea, tak, pilpil pixkat. Bezarka da hondi bat, eta mili esker, eta daztatzeko irrekitan gehatu naiz, pasatu berko naiz bertatikan. Bueno, behitu hemen arrozak, tope eukiet, eurrian. Da behitu ja ze karamelo itxura hartu duen, tipula nola murriztu zaigun, hemen ja txibilak itxura erradaka, eta hemen ningo deuna da guain, ardua bota, piper mina, baitare botako deu
hemen dakaula azafraia eta piperrautza, eta gero arroza eta salda. Aurrena, ardo pixka botako jot. Gaina ardo honek iteuna da, azpilan zoze peatuta gelditu bada, tak, bai, askatu iteu, eta ja dena arrozan gelditzea, zapore guztia. Ta zue bilok, beitu, bate ingo una da, orio perexila. Beitu, hemen, biote eta guzti, tak. Vale. Ingozuna da, hartu lau bat adar, ostok hartu eta txortenak endu. Bertan, manjatu, bale? Hola, pastatxo bat inbiara eta gero olio tanto batzu botako ditugu goxatzeko. Eta zu maionesa prestatuko zu. Arrautza bota, pikante xamarrateak ingo deu, bota bi baratzuri osuak, eta ingozuna da, limoia erdi baten zukua bota, eta gero olioa. Zeku lehen aldezu maionesa? Lehenengo aldia. Lehenengo aldia? Bai. Zer jo? Bai. Katxi lamar. Bueno, bota arrautza, eta arrautza honen iritsiko zaizu, gutxo gara bera. Egun, bota 300 arte olioa. Bale? Eta gero ja behi-behian euki. Mostean ian da jendia dantzan askarri ez delako. Bale? Bueno, hemen, ja, murriztu zaita ardua. Honizekak itxura bat, Ni hau zeu. Oia, ea reiten nahi gaituk hemen. Bueno, eta betu, olio perexil horrei. Jota jozu pipermin bate bai, hoi pikantia, eta gaur pikante pixkatik emiliko beha. Eurre. Fundamentu bakin, txak. Bale, hemen bai, indiatxo bat, oso ondo. Botako deu piperrautza pixkat, piperrautza ketua dau. Bale, horrela xe. Eta hemen, dakau, azafraia eta gatzakin indako majaua. Ingo deuna da, urez bete, dena ondo harrapatzeko gehien bat, Ura iten deuna da, hola, bastar guztik harrapatzitugu. Hemen arrauza, ja, zabe, arra potentzia bigona gaurko arroza. Ona, vale. Hoi, listo. Eta inbiartena arroza gota, eta gero salda. Aurrena arroza iguta batzuk ematizkiot, Arra marmela da indeuna. Ai, ama. Bueno, bigote, itzaldi batzuk bai prestatu dituzue, ezta? Bai. Ze itzaldi eta nun izango dira eta ze topatuko dugu bertan. Bueno, batez ere, txarla bat egin nahi dugu, prostata asuntoerekin, eta gero baita ere batez ere hauten suizidio aldetik, porque beste urtetan ez dugu hainbeste sakonatu hori, eta eta normal, bat ordizien eta beste ere zainen. Horten, gaina, zumarragago jende bat guregana jodu, eta baita, ezagutu gaituela, eta interesa doketela pixat gu bezala zerin, da, eta nola berandu etorri dien guregana, izten ari gara baita, baina segurazki baita zumarragan egingo dugu beste txarla bat. Vale, eta txarla horiek, zuek emandakoa dira, o esperton bat etorko, zenek emango ditu txarla horiek? Ez hemen etortzen dira, mediku, bai. Bai, prostatarena da onkologo bat, eta, gero suizidiokoa, baina buruz eta gitzen jatorren egia esan, baina baita, psikologa dela, eta, Vale, nahiko hor, ondo, Feliz, gero pixka gehiago berba, botako jo. Oso ondo. Lozaz pastatxo horrekin. Nahiko izango bat. Hori, ondo. A ver, gatzal hori pixka botako jot. Vale. Eta pipermina botako jozu. Eta gali, pixka, presio bello. Vale. Bueno, olio tanto batzu botatzen jungo zea, vale? Pizko. Bueno, olio virgina botatzen jute zea, tak. Ondo aiaiz. Guain pan, jungoraka pixkanaka. Vale, eta hemen ningo deuna da guain. Zalda botaia. Eskatzen nahi data. Bueno, Txesko, jarraitzal dezu hartzai txakurrekin, pentsatzen de bai ez, no? Jarraitzen dugu eatan, Euskal Hartzai txakurra dizkidak elkartean, momentu enten gaina diru zaina naiz, eta jarraitzen dugu lanen, bai. Hazen multikoa panorama gora gehindu, bera gehindu, panorama ez da leno bezala ez da intxukuna, ose? Antzekoa, bere momentuan, eskegu azkenean talde txiki bagara, lan pila bat egiten dugu, baina hori, talde txiki bagara, eta hor, gabiltz, lortzen dugu, Eusko Jaurlaritza, eta, baita jartzen dituzen pixka pilak, eta danon arten, benetan aurre atatzen duen asuntua. Orduan laguntza bihar da, ez da? Arraza bat gu lagun arten bakarrik aurrera atatzea, oso zaila.
Bueno, Felix, eta zu egiten dezu, denbora libretan. Ni tabernari, Tabernari zea, bale? Nunda kasu taberna? Babea zeinen. Orain herriko plazan, berez lokala udaletxekoa da, eta baina, bueno, lizitazio baten bide, eta, bueno, hori ja amala urte. Amala urte, zaude bertan. Tabernari aspalditi, ja, hogeita amagos urte, baina, bueno, orain ja hemen, bai. Ondo, ondo. Eta taberna, notatzen zan, labana nola moitzen. Eta esan dezu batzean pintxituak eta egiten, bai? Ze pintxo botan, nola izen hau taberna? Ze topatuko dugu zure taberna? Taberna Plazape taberna. Plazape taberna. Bai. Vale, oso mitikoa. Bai. Vale. Hor batez ere, bueno, kroketak eta rabak nahiko fama dauzkete. Eta, bueno, bilo pintxo batzuk hor da, doztakit. Salmoiakin eta loko pintxo batzuk egiten dituzte bat, eta, bueno, nahiko ondo, gustora. Maionesa beste norbait egiteko gordun, ez da laina. Bai, maionesa erositakoa. Mekatxiz lama. Bai. Dana etza konta, hoi. Oitura, Ohitura, no? Hori hastea da, Baitu zego zu egin dezuz, maionesa. Igual animatzen Nazu daztatu? Vale. Erra, indek, Bixilla. Bueno, lagunak, hementxe, inbiar deuna da. Pizka zaion. Bain hau jungoa gutxugura 5 minutu arrozakin, beste 10 itxuingo deu, 12 igual, eta ja 18 minutu hola izteanian, listo ongoa. Karpatxilloa jarri gainean, lehendabizi haue jarriko ditut ni ja, bueltako ja jarrita ongo dira, eta gero ingo deuna, gainetik alinatu, eta jan, eta gaur egun ikusi. Beitu lagunak, hau nola daun. Ja, inda dakau, guendala minutu eta erdi jarrizio hor langostinuak, itxaliko deu, eta guain goaz karpatxioan bila. Leheno egin prestatu egena, txisko? Vale, hemen dakau. Eta, esan dizutena, pizkatoz gailuan sartu dut, guendikan biguina dago, ez dago guztik izoztuta. Baina izoztuta hongo basan, ez zean ezerre gertatuko. Ingo deuna da hau ireki, oso ondo. Ederki, ezin hobe, guain huelta mango jau, eta kentzen jungo naiz. Horrelaxe, suabe. Gauza beti suabe imierdia, Azkar da ondo, zuak egan, ez da? Gainuntzekua batez. Vale, horrelaxe. Hemen dikane baikenduko jau. Ez dago gelditu da, horrelaxe, eta guain beruakin bakarrikan, ja, geldituko da, bere puntxuan. Eta hori ingo deu, alinatu. Alde batetik indeun maionesa berezi honekin. Vale. 1, 2, 3, eta 4 puntxure bai. Venga, eta honekin, eta... Zuta, nahi da zerbaitot. Enara, zezabitz? Ai, ama! Ai, ama! Mila programa, Joseba, gure Mila programa! Ai, ama! Nork esan behar zigun, guria? Mekatzi lamar nire... Bueno, ja, gertatu da, bimuxu. Mila programa eta enara buru belarri beti. Bueno, enara eta lantalde guztia, hemen daudela batzuk, eta esango geniek etortzeko, baina, claro, etortzen badira, ez dago programarik, ezin dituzte kamarak eta mikrofonoak utzi. Eta, bueno, eskerrik asko guztiei, eta jarrai dezagun horrela, eta beste Presan ekan, eskerrik asko. Bai, ama, goxatzen, ez dakigun, nervioso gaude betu izerritan hasi nahiz da gana. Mila programa zen izango zuen. Gaur egun azten dala, bai. Eskerrik asko denagatik, eta zuei gonbidatu, mi esker etortze batikan, eta milagarren programa neote batik. Ai, ama, agur launak, horrea guaz, papelak endut arroza gatea. Agur.